Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu Pitagorasen teorema. Pitagorasen teorema bakarrik aplikatu daiteke triangelu angelu zuzena baldin badaukagu. Bakarrik kasu horretan. Zer da triangelu angelu zuzen bat? Bada triangelu bat, nun bi alde daukate 80 graduko angelua, angelu zuzen bat, bai? Bi alde hauei deitzen zaie katetoak, bai? Katetoak. Haren deituko dugu kateto bat, eta honi, pues kateto bi. Hauek dira triangeluaren katetoak, bai? Eta alderik luzeena deitzen zaio hipotenusa. Bai? Hau da hipotenusa. Bai? Orduan, Pitagorasen teoremak zer esaten du? Hipotenusa berbi beti dela bi katetoen berbiduren batura. Bai? Eta hau ikasi behar dezute, formula hori, bai? Jarriko dugu adibide bat, adibidez. Demagun daukagula triangelu angelu zuzen bat, nun kateto bat da 4 zentimetroko luzera duena, bai? Eta beste katetoak ditu 3 zentimetroko, hau da 3 zentimetroko luzera. Bai? Orduan, kalkulatuko dugu zein den hipotenusaren luzera. Bi hauen luzerak emanda, kalkulatuko dugu honen luzera. Bueno, pues jarriko ditugu neurriak formula honetan. Hipotenusa ez daukagu. Bai? Beraz, idatziko dugu berdina. Eta orain, zenbat balio du kateto azpi batek? 4 zentimetro. 4, jarriko diogu, berbi. Gehi, kateto azpi bi, zenbat balio du? 3. 3, berbi. Bai? Orduan, pos egiten dugu. Jarriko diogu jakiteko hipotenusa dela, bai? 4 berbi da 16, eta 3 berbi da 9, bai? Orduan, hipotenusa berbi izango da 16 gehi 5, 25. Eta orain, bakarrik egin behar deguna da, honen kontrakoa da erroa. Orduan, bestaldera erroa. Erro 25. Bai? Orduan, azkenean, hipotenusak erro 25 egiten badezute, kalkulagailuz edo buruz, da 5. Bai? Ez ahaztu jartzea ere bai, unitatea, Orduan, hipotenusak neurtuko du 5 zentimetro. Bai? Engo dugu beste adibidetxo bat. Demagun orain, hipotenusak balio duela 10 zentimetro. Bai? 10 zentimetro. Eta kateto batek, imaginatu, 8 zentimetro. Bai? Eta kalkulatu nahi dugu beste katetoa, ez dugu ezagutzen, bai? Bueno, pues jarriko diogu isa beste katetoari, bai? Bueno, pues formula aplikatuko dugu. Zein da hipotenusaren luzera? 10. Orduan jarriko dugu 10, berbi, berdin.
Kateto batek balio du 8 zentimetro. Pues jarriko dugu 8 berbi. Gehi. Zen bada beste katetoa, ez dugu ezagutzen, ez eta jakin nahi dugu. Pues daituko diogu isa berbi. Bai? Bueno, pues ekuazioetan ikasi genuen bezala, 10 berbi, 100, 8 berbi da 74, bai? Orain zer egin behar dugu? Zenbakiak alde batera, bai? Hemen egin dugun bezala, alde batean daudela, hau dago bestaldean, pues bestaldera, positiboa denez, bestaldera negatiboa. Bai? Orduan, 100 ken 74 da, jarriko hemen, 36. Bai? Berdin, isa, berbi. Orduan, zein da berbiduraren kontrakoa? Erroketa bestaldera, erro, 36. Bai? Orduan, zenbat balio du katetoak? 6, errogeita 6 da, 6. 6 zentimetro, ez ahaztu beti bezala, unitatea jartzea. Bai? Orduan, katetonek balioko du 6 zentimetro. Eta hau da, Pitagorasen teoremari buruz jakin behar dezutena.